Ozaleok, zen moduz, zongietorri, asterako gure zita maite goini, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, oso pozik zatotzen bakotxien gu, Bai, ni oso pozik etortzen naizen bakoitzean. Kontu asko, gaur zakuan sartuta? Gaur pila bat, aspertzera bitarteko rolloa daukagu. Ordu nahi dezunean eta nahi dezun tokitik gaitezke. Bat jokuekin hasiko gara, eta, bueno, joku eta jolasa esango dugu. Jolasteko tresnak eta hitzekin jolastu oso modan dauden jokuei buruz hitz egin dugu. Oso modan daude. Badakizu hasteko beti esaten dugula, ingurune digitalean euskaraz beti ongietorriak direla eduki guztiak, ze edukiak behar ditugu euskaraz normaltasunez aritzeko ingurunean. Eta oso pozgarria izan da, egoerri hauetan, modan jarri diren jokoak, Wordle adibidez, edo berbaxerka, baita ez dakit probatu dituzun, eta gero... Probatu dituzu? Bai, eta ointxe esango dizun nola jokatzen den, Eta ordu norbait animatzen balima da, baina bilaketa egin dezakezue. Pozgarria esaten ari nintzena, euskaraz segituan eta berehala, adibidez, estrenatuta astebetera edo, ja euskaraz ipini zituzten. Hemen ikusten ari garena berbaxerka da. Eta ikusten duzen bezala, oso polita da, Eta, hitzak bilatu behar dira, eta pila bat kombinazio daude. Ordu hor ikusten da, hor proposatzen da hasieratik astea, eta gero joan barrakozu kombinazioak egiten ahalik eta hitz gehien atera bitartean. Orduan zer egin da, zer gertatu da, hasi zan katalanez, adibidez, norbaite deskubritu zuen, eta handik oso gutxira, hori, ipini zuten euskaraz, eta hasi ziren erabiltzaileak Twitter bidez partekatzen eguneroko jokaldia. Zaki zenbat hitz lortu ditudan, edo bestelakoak. Orduan, norbaitek pasatu nahi bani badu tarte atsegin bat, eta gainera hitzekin jokatuz, eta horrelako kontuak, berbaxerka topatuz ez da GitHub, eta ez dauke helbide bat oso garbia, honena da hoixe jartzea bilatzailean, eta da modu oso polit bat egunero hitz berriak ikasten. Denbora bat dakozu, edo dauden letrakin egin behar duzu? Dauden letrakin eta alik eta kombinazio gehienak bilatu arte. Orduan zer gertatzen da, jende asko pikatu egiten dela. Iruditzen zaio berba hori edo hitz hori badagoela, eta horra saltzen den bezala, ez dizuzten ipintzen. Eta orduan daude benetako profesionalak. Nik hau, mira, denbora euki behar dezu, adibidez, baja batean zaude, edo ez dakit, olako zerbait badaukezula aspertzeainoko denbora, joku hau oso aproposa da, inoiz iaia ez talako bukatzen ze. Ia imposiblea da, eta gezurra dirudi, zenbat kombinazio egiten dira nortza ikusi ditugun letra horiekin, eta zoragarria da. Orduan, Kataluniatik esportatuta, katalanek lekuren batetik hartu dute? Nik ez dakit, ze Wordle adibidez urrengoa aipatu behar deguna, ingeles ez da jatorrizkoa eta baina beste hau nik katalanez ikusi nuen Twitterren, eta katalanetik Paraulogiek ikusten gabiz? Asmakizuna oso nadalako. Oso. A ber, esangot gauze bat, ez dela oso popularra. Ia. Ez dut egiten hau, denpora, izan zitekeen, Eta bi, oso erridikulo iruditzen zait, bakotxaren emaitzak jartzie publikoki, eta esan duguna, pertsona helduok umien pare bat abestien kontra. Gotie, hala ere ulertzen dut hori dela gero euren arrakasta. Hori da. Erakutsi alzule, bestela? Nik uste dut bi gauza daudela joku hauen eta hurrengoaren tartean ere bi gauza daudela oso engantzatzen dutenak. Bata da, errestasuna. Ze gauza oso sofistikatuak topatu litezke jokoak, ez dakiz abatarrak egin behar dituzu jokoan sartzeko, ez dakiz dimentsiotako gauzak egin litezke eta horrelako bi jokok izan duten arrakasta ikustekoa da, ze nik uste bat dela hori, eta bigarren azuk esaten duzun hori, ridikulo xamarra izan liteke, eta nik askotan ikusten dudanean nire jarioan, eta hori ez dakiz zeinek egin du, ze gaina ia denok partekatzen dugu emaitza ona daukagunean, egiten duzunean, txapuzila bat, normalean, ez da konpartitzen. A ber, argazkia jartzot guapan hauenien, barkatu. Bestela ez, klaro. Bestela ere ateatzen, bestelakotan, orduan, inbarra dauk propaganda pixka bat baita, hemen gauza bera, ez? Eta, orduan, urrengora pasatzen balin bagea, berbaxerka hori nik gomendatzen dut, besterik ez balin bada, proba egin eta gero ikusteko. Baina, bueno, Wordle izan daia, hau baino oraindik askoz ere gehiago.
Wordleen arrakasta hainbestekoa izan da, New York Times egunkariak erosi du milioi bat euroren truke, datu kontuekin eta, datu kontuekin edo diru kontuekin joan egiten zaizki pixka zifrak, baina esagerazio bat. Zuketanik programak amaituta, donutzak jan beharrean, agian olako zeo zer asmatu beharko geuke. Gaitasuna daukagulako iruditzen zait, eta milioi bat euro haitzi saldu. Bai, eta pentsa honek, gaina tiponek egin duenak ingelesez da originala, John Wardle, hau da, hitza da Wardle, hitz horrekin jokatuz, baina bere izena da arekin, ez? Tiponek egin duen jokua hor ikusten ari gara, orduan da, ikusten jezu zenbat hilara dituen, ez? Eta orduan, bosteko hitz batekin hasi beharra daukezu, eta ipintzen duzu, bira ze sinplea dan, ipintzen duzu hitz bat hasieran. Eta orduan berak esaten dizu kolorekin, berdea balimada da, hitz hori ondo daula, toki horretan dala. Eta horia balimada, hitz hori badagoela ilara horretan, baino beste tokin baten. Orduan kombinazioak isten doaz, eta orduan, orain badaude, nik aluzinatu egiten dut interneteko gauza. Zuk asmatu berzu ze berbadan. Zein dan, baino bakarrik dauzkezu bost aukera. Orduan lehenengoan da altuntun, pixka bat ipintzezu, bost izki ipintzen dituzu, eta orduan ia zerbaitetan asmatu duzun. Gero, ikusten du hor bezala, ikusten denean, hemen adibidez hori bat dago. Esan nahi du, eze hori badagoela jokoan, baina ez dala azkeneko toki horretan, baizik aurrekoetan dagoela. Eta berdea atatzen balin bada, hortze dagoela. Orduan, bost saiakera horietan, iritsi behar duzu destifratzera, asmatzera, hitz hori. Eta, hau ingelesez dago, gaztelaniaz, nik hau bai egunero egiten dut hiru hizkuntzetan. Ingelesez, euskaraz eta gaztelaniaz. Eta orduan goza bada, gero, nik esaten izuna, interneten zer estan egongo, ze badaude hiztegiak eta horrela laguntzen dizutenak horrelako gauzak asmatzen. Eta orduan, adibidez, daude ikerlari batek egin zuen, atentzioa eman zidan, ze ingelesez, zein hitz ateratzen ziren gehien zein ordenetan, Wordle egiteko ikerketa badau horren inguruan. Ziazu esango ez dela marabillosoa. Hori da, joati akademia batera titulu ataten. Ez dakizten jena, truko danak. Egongo dela probabilitate kontuak asmatzen eta horrelako zerbait, eta itzaki bat izango dela joko hau egiteko. Baina, ingelesez... Denpora bat dakozu, hau egiteko? Hemen ez, da saiakerak dira. Orduan, saiakerak dituzu, eta orduan, gero, zer egiten du, zenbat eta azkarrago egin partekatzeko orduan zure emaitza, hobeto geratzen. Zea, klaro, interesgarriena da, amaitzea eta asmatzea hitza alik eta azkarren. Orduan, gero, hor ikusi dugun irudi horretan ateratzen da bezala, egiten duena da, partekatzen dezut, esatezu, hause da hitza, eta ez dakitzen bat, segundutan egin dut, eta alik eta azkarrena. Partekatzen zuz, zure emaitza honak? Behin egin nun lehenengon eta partekatu nuen. Baina bestela ez. Normalean nik ez egiesateko ez partekatzen, baina hemen, esan barra daukagu euskaraz. Neure arazo bat, miresten dudan jendea, onelako gauzak eginda gero esaten dutelako benetan. Ja. Baina, baita, nire ustez, sarean, ibiltzen garenok eta bar, pixka denetarik egin behar. Eta gero nik onartze dut egiten duela komunitate hori be, bai, Eta badauela hor feedback bat, behar duguna, bestalde, bai. Nei hau guztaren zait hori, Euskararaena egiten balin baduzu behintzat, gero, hashtagarekin Wordle euskaraz, Wordle eus jarri Twitterren, eta ja komunitate txiki hori baino ekimentsu horren berri izan dezakezu, eta jendea ezagutu dezakezu, jarraitu, eta horri biltzen garen guztiok ere, badakizu, denak edo gauza modu batera edo bestera, beti lotura horrekin, euskararekin lotura hori daukagu, ez? Eta orduan deskuritzen dituzu beste lanak, bestelako gauzak, ez da jokoa bakarrik. Aholkatzen dizuet hau probatzea. Eta nahi balin baduzue, Talaiosek egin du, honen euskararen egokitzapen hau, lokalizazio hau, zeka hor behar da horren atzean hiztegi badago, eta horrelako gauzak, ez da bakarrik hori, eta jarri dute, nik uste dela, Wordle talaios.com edo horrelakon baten badauket, baina jarri eta Wordle euskaraz topatuko dezue. Eta gero esan, hori, honen atzetik etorri direla, eta lehengo egunean probatzen egon itzen... Wordletalaios.com. Vale, wordletalaios.com.
.com. Eta Coop. Coop, bale, Coop, hori da, kooperatibatik, Eta, orduan, Wordle horren atzetik etorri da, aluzinatu, Nerdle. Eta, bakiz zeiten duzun, matematikako eragiketak, da, rollo bera, baina, egin behar dezu, eta hau ere oso ondo dago, pixka bat eragiteko buruari, egin behar dezu, adibidez, 12 gehi 18 berdin, eta orduan asmatzen bali medezu zein dan gehi edoken, erresagoa egingo zaizu edo berdin ikurra, normalean juten da edo azken hiruan, edo azkeneko, ze berdin 8 edo izan liteke. Orduan, aurrekoan nik egin nuenean, betxatu nuen jo, hau, ikaslek egiteko eta egunero, ze ematen dizu aukera, oain bigarren hilarara pasatu beharko zenuke, eta ikusi gorri zauden horiek, edo beste kolore more horretan eta esan nahi dute ondo daudela, baino beste toki batean jarri behar direla. Eta berdea dago ondo eta toki horretan. Orduan, junberraukezu, fintzen, denak berdean eragiketa osoa egin arte. Orduan, imaginatu, nik uste ez ikaslek bakarrik, edo zeinek nahi dula pixka bat, euki burua eragiketak eta hori sudokuak egitea gustuko dutenentzat. Hori pentsatzen hau nahielako, sudokuek azkenien, buru eragiteko gu konfinamentuen, urri esan sudokue, periodikoko sudoku egiti, eta orduen, azkan intarte bat hartu honetarako? Ez da idea txarra. Ez da idea txarra. Nik lehen gunean, bidaia bat egin nuen 92 urteko gizon batekin, eta berak egiten ditu egunero, egunkariko sudokuak. Eta etzekin, zeudenik liburuzka horiek, eta nik beti eramaten ditut abioien. Eta oparitu nion liburu bat dena sudokuz beteta, ez dakizu nola etorri zen, 3 ordu eta denboa guztin sudokuak. Netzat, horrelako ariketak egitea, 92 urte, burua, harin xamar, ez bakarrik hitz egiteko, baizik eragiketa matematikoak egiteko, eta hori, aldaera, letretatik esan dugu zenbakietara be, bai. Bai, eta esatizute, guain izan da, gogoan euken hori hasieratik, nola egungan errepasatzen gaiak eta horrelako gauzak, eta esan, hau beste bateako gordeko dut, baina hau bezala, triviak eta trivial jokoen modifikazioak, orduan dau, sukarra erabatekoa beste hau da, egiten eskuable edo deitzen zaio, denak izenak daukate horrela Wordle horren bukararekin, baino gero, eta hau da, denak taldean egiteko joku bat, osea, ez da bakarrik egiteko, zuk ipintzen duzu letra bat, besteak bestea, da Wordle bezala asmatzea hitza, baino jendearekin. Eta hori polipolitxe izaliteke, ez da, bakarrik egin beharren, bakarrik daudela profesionalak, honetan ibiltzen dienak, aztentzeaneako pentsatzen ja, eginda dago hitza. Orduan, holako ritmoa, baina oso interesgarria. Gogoratu da, ze komentario vintage, oran jake aurrerapen teknologikoi buruz horretan gabiltzen, ez ema gustatzen zitzaidan tribila jolasti bai tabernako makinen. Jo. Asmatu eta aurrera jarraitu. Bai, nahi pila. Tetrise eta triviala. Eta gero, etxien ez, edo makinen ez, han bai. Diru ardaindu eta segi aurrera. Nire olako jokoak beti gustatu izan zaizkit eta jokatu den makinan zuk esaten dezuna etxean, eraman ditut lagunen etxean, ere kajakin junaiz, jolastera, bai, asko gustatzen zait. Aukera eta oso modan dauden jokuak. Bestelako, itzultzaileari buruz hitz egin behar dugu, bai? Itzultzaileari buruz, esaten genduna jarraituz euskararekin, zorionekoak gu, ze itzuli plus itzultzaileak, hau oso importantea da. Hau da, oso importantea eta oso baliagarri. Bai. Eta oso baliagarria, eta iruditzen zait, geure hizkuntzan gauza asko aurkezteko eta jenderen aurrien helerazteko be oso erabilgarria izan daitekela. Beti daukagulako kontu hori, euskaraz horretan gabiltzen nien, aber noraino iritsiko dan, honelako tresnak ze baliagarriak izan daitezkeen? Oso. Guatzen ze hau aurreko baten aurkeztu zirenean horrelakoak ze hau itzultzaile neuronalak dira. Eta neuronalak denok dakigu azken aldian probatu ditugunak Elujarrekoa dago Bikonteke garatutakoa dago Euskal Jaurlaritzak hau ikusten ari garen hau egindakoa. Orduan asko aurreratu da zentzu horretan itzulpengintza neuronala, alderdi horretatik. Baina
Gaina hau daukagu, mugikorrean ikusten ari gara, baina baita dago webgunean kontsultatu litekena, eta gero gainera dago gehigarri bat nabigatzailean instalatu litekena, eta orduan nabigatzen zoatz edozein webgunetan, eta egin dezakezuna da, horri osoa, hori, itzuli, azpimarratu, hautatu nahi dezun hori, eta aldamenean azaltzen zaizu itzulpen guztia, irten gabe webgune horren horritatik. Baina, karo, zein izan da nobedadea? Hau bagen eukan, eta hemen ere aurkeztu genuen, baina beti ondo dago ezagutzera ematea, ze jende asko ni konturatzen naiz ere, ez dituela erabiltzen oraindik ere, hau Itzuli Plus da. Itzuli Plusen orain garatu dute ahotsa errekonozitzeko mikrofonoito bat erantzi diote, hor ikusten dugun hori eskuinera, eta web bertsioan dago berdean botoitxo bat, eta dago ahotsa, eta dago baita bozgorailua. Eta orduan orain egin dezakezuna da itzulpena eskatu ahotsez. Eta hori euskararentzat izugarrizko garapena. Hau da, ahots teknologia hori edo ezagutza hori garatzen ari dira toki ezberdinetan. Gertatzen dena agian ez dagoela eskuragarri denontzat, eta hau orain jarri dute, orain dela gutxi, orain diken beta fasean dago, eta horrek esan nahi du, kotxean edo kalean, edo ez daukezula tarterik idazteko, eta egin dezakezula diktatu eta rekonozitzen dizu ahotsa, eta gero ematen diozu itzultzeari, eta itzulpena eman dezake testuz edo ahotsez baita ere. Orduan hori da nobedadea. Eta nik uste dut hori, zenbatetan esaten dugu ze garrantzitsua dan, dena gaur egun Alexia kotxean sartzen garenean, edo itzali argiak, edo komandoiek agindu horiek ematen direnean ahotsez, beste hizkuntza batzuetan dena dute, eta dena ulertzen da, eta dena egin dezakete, hitz egin dezakete, eta gure kasuan, ez da badakigu, ez da euskagula hainbeste baliabide, baino oso aurreratuta dago teknologia hau, eta orain hemen jarri balin badute, beste ziur nago hau beste toki batzuetan eta joango direla jartzen. Eta honena da, jartzea nik beti esaten dudan bezala ez, hau profesionalki eta ordainduta existitzen da, eta transkripzioa eta bar. Eta kontu da, denon eskura jartze hori eta erabiltze hori ez. Eta horremen urrengo pausoak zoragarriak izango dira zentzu honetan, ze hizkuntza teknologia euskaraz asko eta abiadura bizian ari da aurreratzen, eta honen atzean etorliteke transkripzioak egiteko, beti esaten dugun hori ez, elkarrizketa bat egin eta gero edo bilera bat egin eta akta jaso behar duzu eta dena entzun eta zuk dena pasatu behar duzu eta barrez eta olako tresnek ematen dute. Hori da, mets bat, edo zein kasetarintzat, hori da, mets bat. Hemen daukagu... Esan eta idatzi. Baten batek. Klaro, baten batek. Zenbat ordu ez dituzuen pasatzen. Ordu asko pasatzen, edo ikerketan. Ikerketan ibiltzen direnak eta elkarrezketak egiten dituzu, eta gero orduk eta orduk pasatu behar dituzu hori pasatzen. Hori hizkuntza normalera. Hemen ze oztopo daukagu euskaraz. Bat euskalkiena. Ez balin badeu, entrenatuta daude makina hauek hizkuntza estandarra rekonozitzeko. Orduan, hitz egiten balin badugu pixka bat ondo, patxadan, euskara batua erabiliz eta alik eta hori, orduan errekonozimendua askoz ere bikainagoa da. Eta beste arlo bat etortzen ari dana ere azpititulatze automatikoarena da. Eta azpititulatze automatikoan asko aurreratzen balin bada, horrek, imaginatu, ze ondorio ekar litzazken, esan nahi dut, ni pentsatzen nahi naiz ikaslentzat, nola jotzen duten ingelesera edo gaztelaniara ikusteko hezkuntzako bideoak, edo bestelakoak, eta jarri alizatea. Telebistako programa bat etorri zait burure, zerreza izan daitekeen, subtituluak berez ataten dituen teknologia batekin, iristie jende gehiagoren gana, ez da? Hori badago, existitzen da euskaraz, gertatzen dana da, oraingoz bakarrik automatikoki utz litekela eta eman litekela
enpaketatuta dagoenean edukia, alegia, baina aldez aurretik programak adidez egiten dituzuenak eta hori balin badaude ja ondo testua balin badago, ezaguna balin bada, hori automatikoki subtitula liteke, azpititula liteke, baina oraingoz bapateko imaginatu, gu arituko bagina eta hortxe azalduko balitz guk esaten duguna, agian euskara ikasten ari direnak, zailtasunak dituztenak entzuteko eta bueno, mundu bat zabaltzen da, eta hori segituen esango dugu, Batez, euskara ikaslientzat, ze tresna ona, telebista ikusteko jarraitu bali izateko, geuri beste hizkuntza batzuetan gertatzen zaigulako, ez da? Entzun eta galdu, eta entzun eta irakurri, eta jarraitzeko aukera. Eta hortik entirainez, gero beste dozein hizkuntzatan, hau da, lehenengoa, ze prozedura azken finean horren atzean dagoena, berdina da. Orduan, hitz egiten duzu, berak errekonozitzen du, eta euskaraz ipintzen du, baino azpititulatzen du, baino gero horren atzean ere, itzulpenago liteke, eta itzulpen automatiko hori egin ba. Imaginatu, noraino joan gaitezken edukiei dagokienez, euskarazgo edukie horiek, txerta ditzakegu. Beste bat, ire ingurune digitaleko iztegi elean iztu. Bai, lehengo egunean ere, hausi aurkeztu zenez, Azkue, Luiar, Euskaltel, eta Puntuez daude honen atzean, eta holako, hemen hitz egiten dugun gai horien inguruan, ez da, edo terminologia horren inguruan, dago, eta orduan esango nizueke, ide.eusen sartzea, eta horre saltxeatzea pixka bat, ze horre ematen dana da, hiztegia joango dira osatzen, baina hasi dira hitz batzuekin, da piko edo horrelako zerbait gehitu dituzte, eta dira denak kontzeptuak gure ingurune digitalarekin zerikusia dutenak. Orduan denon eskura dago, eta probatu liteke, ez? Hor ikusten ari gara spam, hor ikusi etor adibide horretan, eta, bilatz ez dauke beste misteriorik, ez? Da sartzea, ipintzea hitz bat hor ikusten ari garen bezala, eta cookie, spam, horrelako hitzak direnak, eta askotan, ez dakigu euskaraz nola esan, edo ingelesezkoa erabili, edo, badakizu, askotan asmatzen ibili beharra daukagu, ze hauek oraindik ere euskaltzaindiaren hiztegian ez daude onartuta, eta orduan bidea egiten goaz. Hori da, lanien ikusi dugu cookie hori, troll hori, ondo datorkigulako de bai, erabiltzaileak ia ulertzen dugun Googleri eskatu ahal izango zaio, guri buruzko informaziorik ez jasotzeko. Zer da hau, oso interesgarria iruditzen zait, orain artekoarekin zer, esate baterako aurreratzen abile, zer da hau, batez be? Hau da, Google santuk, iragarri duen zerbait. Oraindik ez dago abian, baina kontua da, orain sartzen garenean oso bortitza dela gure datuekin egiten dutena, baina gehiagotan esan dugu, eta cookie horiek egiten duten, gure jardunaz egiten duten jarraipena. Orduan, esan dutena Googleek, bagoaz iraultzea dena, modu guztia. Eta orain ez dugu jarraipen hori egiten da, batik bat emateko gero zuk ikusi nahi duzun hori. Zure jarraipen egin dute, kukiek badakite ze webgunetara sartzen zaren, eta gero beti zure atzetik doaz publizitate zentzu horietan. Horrela irabazten dute dirua bai Googleek eta bai Facebookek edo Metak edo bai beste guztiek, ezta? Eta orduan hauek, ikusi dira ja jendea hasi dala kontuk eskatzen, Europako batzordea ere hortxe dago, datuen babeserako legea dago, eta hasi dira pixka bat seriosiago jartzen. Orduan Googlekoek esan dute, oso serio jarri aurretik goazen guk gure kabuz zerbait eskaintzea. Eta hauek eskaintzen dutena da, kentzea, cookiearen sistema guztia, ez egitea jarraipen hori, eta horren bitartez zure jarduna asko ez modu orokorragoan jarraitzea. Alegia, beraiek etiketatuko dituzte gaiak, teknologia, sukaldaritza, ez dakiz zer horrelako gaiak, eta ikusiko dute zure azken egunetako jardunean zein bost gai diren gehien erabiltzen dituzunak, eta horren baitako iragarkiak ipiniko dizkizue, hausaz, bost horietako baten, gai horietako baten publizitatea jarriko dute. Orduan,
antza denez, baina ni naiz bat ere fidatzen olako gauzekin. Ustez, zutilegoa izango da gauze bat, iruditzen zaidelako jasarpen hori sentitzen dugula danok. Bilaketa batekin eta gero bombarde hori, baten ikusi eguzki askorik behar ez duten landariek zeintzut izen, eta floristeria guztietako publizitatea atortxu segiduen, eta esatezu bai, zer da hau? Orduen, ezin da egin, ezin da bilatu ezer, gero badatortzulako informazio hori, eta batzutan sentitzen da, bueno, bale, Bai, eta batzuetan gehiagizkoa da. Bueno, batzuetan ez, ja orain ja gehiagizkoa da, ez? Hasieran sutileagoa zan, eta orain ja da esagerazio hutsa. Esagerazio hutsa, ze bakarrik bilatzekin gauzatxo bat, ja, zure profila egiten doaz, eta zure profil hori, askotan aipatu dugu Facebook metagaren kasua, dakite, dena, orduan, normala da, zuri bideratutako ez bakarrik publizitatea, baizik informazioa, anuntzioak, artikuluak, fake newsak, dena zuri bideratuta, badakizkitelako, nondik nora ibiltzen zaren. Kasu honetan, askoz ere erlajatuagoa izango litzateke jarraipen hori. Baina, bueno, ikusi egin behar, honek oso iraultzailea dirudi, baina eta egia esateko gaurko cookie ereduak alde batera uztea, interneta eta Google ezagutzen dugunetik, demogala guztina, iaia ohitu gara honekin, ez? Orduan, orain jendeak ikasi duenean, nik uste hori dela pixka bat, baita beraiek konturatu direlako jendeak ikasi dula alde batetik, konfigurazioan sartzen, ezarpenetan, eta ezabatu historiala, ezabatu kukiak, hori alde batetik, eta beste batetik baita, iragarki blokeatzaileak ipintzen. Ipinita daukezu baiten, badaude nabigatzailean beti esaten dugunez, Itzuli Plus da, nabigatzailean ere jardezakezun gehigarri bat edo edapen bat deitzen zaiona. Horrekin lotura dauken baita blokeatzaileak bilatu jarlitezke hor. Eta horren horrek egiten duna da, zu haizea nabigatzen normal, eta horra blokeatzaile horrek blokeatu egiten dizu iragarkia. Eta orduan horrek emateizu ja beste lasaitasun batze. Azken aldian, baina bueno, da komunikabidena da dena. Alde batetik, datuen babeserako legeak esaten du, horri batean sartzen zean bakoitzeko, onartu behar dituzula kukiak. Eta ja bakarrik mezu hori. Gero beste baten, azaltzen zaizu gorako partean, ia nahi dituzun horri webgune horretako notifikazioak edo oharrak edo jakinarazpenak jaso. Ordu nibeli barraukezu. Sartzen zean unbaiten eta lehenengo, bai, besten ez dakizer. Eta gero ja, gero eta gehiago diren intrusiboak diren iragarki horiek. Eta zein dala ezer ikusi, gero, zein da tximurren kontrako kremarik onena da zuk, aber zein dan, ikustezu, eta gero ez, beste amagoste egon ja krema danak. Se akabo, denbo agustin kremak eta kremak. Eta gero... Ezin zara informatu. Baina, ez daukazu hori bilatu beharrik, nola, Googleek badakin zure adina, ja, seguro, zimurretako krema hasiko dala. Neri aspaldiak zizitzaidan esaten. Baina, bueno, egia esateko ez dio baterik asarik egiten. Bueno, ze interesgarria, jarraituko dugu Facebookeko kontuekin bebai, bestak beste, utziko... Maite, mehatxu egin duelako Zuckerbergek, ia gertatzen den Europan bere datuekin ezin dela mugitu eta bar, jarraituko dugu honekin, apurtxu bet, berotu zen, bai, gero ja oztu da apur bat bebai, Eta ikusiko dugu, bai. Baina, egia esateko, gure titularrak ere dira dien modukoak, ez beak berez ez du mehatxurik egin ezertarako, baina toki, aurreko astean, toki guztietan ibili da bolo-bolo, hori, mehatxu egin dula, bere zerbitzuak batez ere Facebook eta Instagram, baina ez ditula eskainiko Europan. Eta orduan, oso graziosa izan da gaina, pasatu dana, baina, honen historioa luzea da, zesan ere dator, oain dala urte pila batetik. Eta hemen kasu honetan, bazegoen Europako datuen babeserako legeak, gaina polite da esplikatzeko. Nahi bali batzu beste baterako. Bai, nik uste hortik hasiko garala eta holan ulertzen dugu zelan iritsi garan, leku honetara bebai. Maite Gaini, krema bai, donutza ere bai, esango dugu. Bai, asmakizun bat egin behar du.
Dinot, aberastuteko. Nik gaur, guain ateatzen naizenean, hasiko naiz pentsatzen, ze nik uste gu biok potentzialitatea handia daukagula, norbait esaltzeko milioi, ez dakitzeola, esaten ditun kantitate horietako, startup horietako bat, bueno, ni hasiko naiz pentsatzen, eta gerozuk bukatzen duzulea programa. Ez dut uste aste betien egingo dugula, orduan datorren asten ikusiko gara, hau, garatzen dugunien ikusiko, hemen egongo gara, bai, momentuz... Zaiz, ekipoko kaidie begiratzen nola pixka tarraro xamar, baina zuek ere sartuko zaituztegu, artean pastela handie balin bada. Maite Goñi, eskerrik asko. Leku berezi batera joango gara orain, grabatu tailerra da, eta aldi berean galeria bat da La Taller, eta bertan ditugu Zain, Edu eta Tania, ez galdu hau? Arratsaldeon, kazetaritza, artea eta artisautza uztartzen dituen erreakzioa proiektua ezagutzera hurbildu gara Santutxura, Santutxuko Itziar Maixua kalera, eta gurekin Tania Arriaga. Arratsaldeon, Tania. Baita zuri ere. 2016an abiatu zenuten proiektua eta parean dagoen La Taller espazioarekin ere lotura dauka, baina erreakzioan dagoeneko 3 aldizkari, Minerbaren 3 ale atera dituzue. Kontatu pixkan nola jarri zenuten abian erreakzioa. Bueno, hau da, esaten dugu dela La Taller galeria, grabatu galeriaren, taller eta galeriaren spin-offa, esaten dugu, pelikulatan gertatzen den moduan, bigarren partea izanen litzateke, eta pentsatu genuen, impresio teknologiekin aski obsesionatuak geunden, eta jarraitzen dugu, eta pentsatu genuen oso polita izanen litzatekela lortzea imprenta, tipo mugikorren imprenta bat. Ze hori duela gutxira arte funtzionatzen aritu den teknologia da, baina azken esanen dizut, 40 urtetan desagertu egin da. Gu gaztetxoa ginenean hori oraindik ere hor zegoen, baina halako batean hori ez duzu halakorik ikusten, eta ematen du beste garai bateko beste mundu batean zaudela, ezta? Eta orduan adoptatu egin genuen, erosi egin genuen Minerva izeneko, Minerva Hispania 2 izena du, imprenta tipografikoa, plazoka erosi genuen, eta Antonio Blasek oparitu egin zigun, txibalete handi hau, 3 langileendako postua zena, eta baita ere, tipoz beterik, eta antolatuak, eta baita ere giliotina bat oparitu zigun. Bigarren mundu gerra inguruko giliotina bat. Nahi baduzu, kontatzen aldizut, pixkat Minerbaren teknologia hori sortu zela 19. mendean, gutxi gora bera, 1800 hor erdialdean, eta hortik aurrera garatu zen ikaragarri. Minerbarena, hemen dukun makinarena, ez Gutenbergena. Hemen ikusi alditugu euskazuen tipo ezberdinak. Bai. Horiek lortzeko nora jo duzue, edo nondik lortu dituzue? Bueno, sorte handia izan genuen, honetan sartu ginenean ez genekien ezerrez. Orduan, Antonio Blaso hartu zen, ez genula ideirik ere ez, eta esan zigun, makina izan baduzue, baina horrekin jolasteko eta lan egiteko beharko dituzue tipoak eta txibaletea. Orduan, berak eman zizkigun pilo bat tipo, eta gainera antolatuak. Polsa batean danak bilduak eta izki guziak nahasiak ematen bat dizkizu eta tamaina nahasiak, ezin duzu lanik egin, baina... Puzle amaitezina izango litzateke. Eta eman zigun dana oso ongi antolatua eta saldu zigun gainera pixkat nola egiten algenuen lan. Eta hortik abiatuta, deitu egin digute, itxiko zutela imprenta bat eta berna egin dituen tipoak, erosi ditugu, adibidez egurrezko tipo hauek erosi genituen okerrezpa naiz sopela inguruko baita ere itxiko zuten imprenta batean, eta halako marabilak oraindik ere topatzen aldira, baina asko eta asko bota dituzte, eta gero beste 11 daude soto batean, dana nahasia, zikinak, eta baina polita da, berreskuratzea. Esan dugu nola, 2017an markatu, atera zenuten lehenbiziko Minerva aldizkariaren lehenbiziko alea. Beti ere lan egiten duzue idazle edo kazetari batekin eta ilustratzaile batekin.
Orduan lehenengo aldean izan ziren Mirentxu Purroi eta Jai Bandiz. Iji Bandiz. Iji Bandiz, barkatu. Bigarrenean Juan Luis Zabala eta Josune Urrutia, ilustratzailea eta kazetaria. Eta hirugarrenean Txani Rodríguez eta Sara Morante. Txani zera kazetaria eta ilustratzailea, bai. Eta, bueno, gure asmoa zen urtero eta erritmo honean ateratzea, kontutan izan behar duzu, ale ez zenbaki, ale bakoitzeko gutxi gora bera, edo bakoitza ateratzeko behar dugula gutxi gora bera 4 bat egun. Ale bat, hause egiteko, zergatik, imprimatzen dugulakoz banan-banan ilustrazio bakoitza gure makinan. Orduan eskuz egiten dugun lana da, eta hartzen du denbora pilo bat, eta zera azala ere bai, tipoekin egiten dugu, eta ilustrazioa baita ere makinan. Eta orduan, aletxo bat ateratzeko gutxi gora bera 4 bat egun behar ditugu. Baina, klaro, gero konfinamendua torri zitzaigun. Eta ja, dana hankaz gora. Gelditu zen, bai. Bueno, primizia bat ere badugu? Bai, saiatzen ari gara behintzat, ez dugu amore ematen, eta nahi genuke lehenbailen 4. zenbakia atera. Orduan, nik uste esan dezakegula, kazetaria testua aspaldi idatzia dagoelakoz, baina ez dugu adorerik izan garai pandemiko honetan aurrera jarraitzeko, baina Reyes Ilintxeta da kazetaria, Nafarra, bera, kazetari ilustrea, behintzat Nafarroako euskaldunon artean, eta ilustratzailea Mikel Valverde da, aurkezpenik beharreztuen ilustratzailea. Noizko espero duzue? Ateratzea, eta gaia aukeratuta hori zela lotzen duzu? Bai, gaia ematen diogu kazetariari askatasuna. Guretzat ez dakit gutiziatxo bat da, edo behintzat lan nahi genuke kazetariek hartzea, eta baita ilustratzaileek ere. Reyesek idatzi du emakumeon ezintasunari buruz, edo nola desagertzen garen leku guzietatik, are gehiago adin batera iristen garenean. Eta horren arira Mikelek prestatu ditu oso marrazki ederrak. Imaginatzen dut, Tania, beraientzat oso eskaintza tentagarria dela, are gehiago emaitza ikusita gero. Behintzat hori nahi genuke pentsatu, eta nik uste dut haiek ere bai, pozik gelditzen direla, ez da? Ola ikusirik behar bada, ez da, niretzat oso objektu polita da. Eta hori da asmoa, ez da? Objektu polita izatea. Eta are gehiago pentsatzen baduzu, eskuz egina dagoela, hau ez dugula izkiak bai eraman ditugu inprimategi batera, eta digitalean inprimatu dizkigute, baina irudi guztiak egin ditugu fotopolimeroekin. Honekin, hau jartzen dugu makinan, eta gero banan-banan inprimatzen dugu. Orduan da pixkat gaur egun taitxi egitea bezala, oso geldoa. Hori ere bai maite dugu. Eskertzekoa da, oraindik ere horrelako lanak horren beste mimos egindakoak topatzia. Zenbateko tirada izaten dute aldizkariak? Bueno, gure asmoa beti da... Eta non daude eskuragarri, barkatu? Bai, eskuragarri hemen daude. Hemen Solokoetxen, Solokoetxe da Santutxuren partetxo izkutu zoragarri hau, eta beti ere, eta baita ere La Tailerreko web horrian, jopek, hasik ez dut esaten. 25 eurotan saltzen ditugu, baten batek pentsa dezake oso garestia dela, baina kontutan izanik zenbat lan ematen digun, kasik oparitua da, eta lan hau egiten dugu baita ere Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzei esker, bestela ezinezkoa izanen litzateke. Lehen aipatzen zenidan, Tania, nola lokal honek, esan dugu lehen, Santutxuko Itziar Maixua kalean kokatuta dagona, badaukala nolabaiteko lotura zuek egiten duzuen lanarekin izan ere aurrekariak badaudelako. Itziar Maixua, kalearen izena, ura izan zen 16. mendeko kaligrafoa, eta kaligrafoa garai hortan, lehengo garaiko
pixkat zaharkitua gelitutako ofizioa zen, ez da? Zeia imprenta hor zegoen, oso pixkatxo baldenago Gutenbergek asmatu zuelako, tipo mugikorren imprenta. Eta maestro Itziar izan zen berritzailea, innovadorea, adoptatu egin zuelako teknologia berri hori, lehengo bere jakintasuna, berak argitaratzeko. Kontutan izan behar dugu beste garai bateko asuntoa dela. Orduan, berak kaligrafia kanzilereskoaren inguruko liburu imprimatua atera zuen, argitaratu zuen. Eta izan zen hori egiten lehendabizikoenetarikoa. Eta gero, justun bestaldean, Juan de Zumarraga kalea dago, eta Juan de Zumarraga izan zen, okerrezpanaiz, Durangoko abadea, eta bera izan zen Ameriketara imprenta bat eraman zuen lehendabizikoa. Orduan, bai, ematen du, ez dakit. Apropos etorri garela, ez genekien. Nolakoa den patua. Beste gauza bat, Tania, lehen aipatu didazu baita ere, nola Latailerreko ikaslien lanak hemen erakusten hasiko zareten. Bai, hori ere bai da primizia mundiala. Badira, duela 20 urte etortzen diren ikasleak, eta oso lan bikainak prestatzen dituztenak. Orduan, bururatu zitzaigun polita izan litzatekeela aprobetxatzea dugun espazio hau, gainera ikusirik eskaparatea dugula, ez da? Eta hemen erakustea, zentzu batean, haien lehen lanbidea ez den arren, oso lan onak egiten dituzten maiteren ikasleen lanak. Gaur egun, kazetaritzan munduan hasten direnak edo kazetaritza ikasten hasten direnak, ez dauke honen berri edo... Kontua da, hau dala proto-InDesign programa. Orain kazetaritza bai paperean eta baita, gehien bat paperean, InDesign programa erabiltzen da, ezta? InDesign programaren oinarria, hau da, txibaletea da. Orduan oso ongi dago ikasleak onera ekartzea, uler dezaten zergatik lerro artekoa den tipuaren tamaina euneko gehia, dauden konbentzio horiek guztiak hemen ikusten dira. Nola hau den, lerro artekoa, hau da. Lerro artekoa. Eta, horretarako dago ere, bai, ikasleak eta interesa duen jende guztia etortzeko eta izaten dituzu bizitak, ikasleen bizitak? Bai, tarteka bai. Nik ere bai ekartzen ditute nire ikasleak eta euskaltegietatik batzutan ere bai etortzen zaizkigu lagunak. Orain egia da, pandemiaren kontuarekin eta konfinamenduarekin dana eten dala. Eta pena da, ja bagenuen horre ritmoa hartua, baina, espero dezagun lehenbailen hau gainetik entzea, ezta? Eta gauzak bere onera bueltatzea, a ber. Zorionak berriro ere, Tania, egiten duzuen lan zoragarri honengatik. Mila esker, museo txiki honetara gonbidatzeagatik. Eta esan bezala, Minerva aldizkariaren laugarren alearen zain geratzen gara. Egitan gaude? Gu ere bai, badugu dana. Reyes gainera, nik uste pazientzia galtzear dagoela, Reyes elintxeta. Baina badugu dena egiteko, ea ez garen gehiagotan gaixotzen, eta aberra Lasne Zubizarreta bizkortzen zaigun laister, eta lehenbailen dana prest dugun. Eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Seguru baiet, horrela izango dela, eta besterik ez, mila esker eta bueltatuko gara, lehenbailen, Tania. Eskerrik asko. Gero arte, hor. Zeleku ederra, eta holako lekutxuek dauzenien ze altxor topatzen dan. Agurtzen hormaz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zauz. Oso, maite minduen egunaren buelta, zeuri deitu behar. Gure zalantzak, argitzeko. San Valentin pasatu barri, maite minduen eguna. Sentsazio daukagu honelako egunekin gizartean bultzatzen dela bikotean egoten? Bikoterik ez daukana?
Maite minutu ez dagoena? Pues amatetie deko telebizioa. Sí, egize da, dandana da horri begire, eta enbehar baten begire, eta modu baten begire. Orduen, nik uste dut, gauze askotarako, alegize, hago programalako gauzetarako, oso ondo dagoela telebizioa, gauze askotarako, bai, beste batzutarako burue hartuteko baino ez, eta konparetako denpora guztien, nik ez tekoteko eku beharko neke. Bikotekidea, adibidez. Edo dekot eta orduen egin beharko neke modu honetan, edo nik ez dut egiten, edo ez dekot honengo horik, orduen igual problemaren bateko. Orduen nik uste dut, askotan ez eskuela lagunduten ezetarako bez, olako egunek. Zer ganera gero eta gehiago bultzatzen daurie eredu batzuk, modu batzuk, diru gaztetie eta barrekoak. Bai, behar bada, igual bebada momentu bet, pentsetako zer behar doten, edo horreri emoten denporatxue, ez horrek esaten dozkunari, baizik eta hori izartie olako, ez dakit esan da, akullu bet, pentsetako edo sentitzeko, ia zer gureko neuen egin, edo jorratu, edo sentidu, bai, oro har. Saiatzen gara, hemen be aldea topatzen gainera, diskursuei, gaur neu jarriko nahi, oso ñoña, oso romantika esate baterako. Karo, bikotean egotera bultzatuta, bikotean ez pagauz ez da ez pasatzen etori argi izan behar dugu, eta geure denpori hartu behar dugu, bai. Maitasun erromantiko hori, erakutsi digutena ume-umetatik eta pelikula guztiek eta liburu guztiek elikatzen digutena, eta saiatzen garana desikasten, ni saiatzen naizelako egunero desikasten hori, baina tarteka sentitzen dudanien, ai, ze ondo, bai. Eta maite minduen eguna esaten duguna, beste topiko bat. Ez dugu ospatuko gaur, egunero ospatuko dugulako. Bai, hori oso politxera da, bai. Egunero ospatzie edo maite dugunari maite dugula esatie, hori be oso osasuntxue, osasungarri izango da. Bai, maitxasune ederra da eta deko krisi pilo deko maitxasunak. Eta maite minduta egotie da, marabilosue eta zoro aldi itzel bat bebai, ezta? Eta hori da bizize, hau da, ez da marabilosoa eta tristezia, impotentzia eta horre danak baztertute, ez hori dana da, ezta? Eta nuk ez dut inozu duen, batzutan behar izaten dugu idealizazio punto bat eta esatie olako uneak edo olako zeuzer gure dondik gaur. Eta horreri kasuekin eta ikusi bion artean, bi bagauz edo hiru edo nik neure buruari zelan emon hori eta bebai zelan gozatu hori pelikula hori ikusten, pelikula askogaz gozatzen dugu fikziotako pelikulak dire eta argi dekogu gehienok eta gehienetan nortetan dugu nien handik hori dala gozatzeko pelikula bat, ondo pasetako, negar egiteko edo barre batzu botateko. Eta gure errealidadeak bestelakoak dire eta horren zatiek beba deukiez, eta hori be importantea da gupe ikustea hor egon garela, edo musukatzen, igual ez eskonduta, edo bai, edo inoiz egon nintzen eskonduta eta ja dibortziatuta nau, edo ez tekot bikotekiderik, bai, ekuitzen dutez nire harremanak, edo gure dotik izan bikotekide bat, zebenetan da behar edo gure edo konpartitzeko era bat eta zilegia da, zer hori derrepente ez eukitzea da guaia, bai, dinot, eta gure dagoena, hori, ez da, hori beba dau. Sentsazioa eta galdetu nahi zut, gaztiek hasi biltzen zarelako eta gaztiekin berbetan eta hartu edon horretan, balaukatea portxu bet, desmitifikatuta esango dugu, maitasun erromantiko hori guretzat, hain modernak gara, guretzat baten bat gustatzen datzunin ametsa, dient hori batera zauzen intalako pelikulet moduen. Iruditzen zait gaztiek batakoiela, bestelako zabaltasun bat, edo ez? Ez dakiz ere esan, aburbe danatariko dau. Alde batetik, ni pentsetan doz, hau zenien maite min horretan, hau da, sustantzia kimiko guztiek topera, ikusten dozu eta topera. Ez dutzu deitxuten negarrez, ze bilikote da egiten, hori horren barruen dago, ezta? Eta beste gauza bada, hori gure izatie bizitie denpora luze-luzean. Eta eskerrak hori holan ez dala, zezpabe psikiatriko baten egon gineak danok, eta atxinekoetan ez gaurko egunetarako modukoan. Orduen, bai hori
adrenalina hori oin beste modu batzuetan gure dugu bizi bai. Eta aldi berien, nik uste du gazteengan, ez da gila, igual sartzaroa dala nire bai, ez batetak, hemen berba egiten dugunen euren ganera, salto hori gatsa da itxie. Bai ikusten dut, alde batetik, betiko bikote eredu tradizional horretan oso sartute batzuk, ez da, hainbat gaiari lotutako geusekaz, ez da, adibidez hau, edo pariak, edo leialtasun, fideltasun, bueno, hainbat geuz, ez da, horregaz lotute, eta gero beste aldi betean ikusten dut, asko jorratuten deuri ezela gaia beste era baten, guk ezket neurkazela lehen, ez da? Bai, polia maitasuna dalata, edo erotika lorrean beste zera batzuk, edo berba egiteko era bebai, eurek, eta berba asko egiten dauriela bebai, ez da? Eta orduan, batzutan bepentsetan dut, a ber, gauza batzu paseun berdire. Hau da, asoziazio baten sartuten zaben moduen. Zuzara lehena, beste 40 egon aurretik, eta zu pasarte batzuk ez duzu ikasiko. Hori beste modu batzu dauzela, beste esperientzi batzuk, beste min batzuk, hori ikasi duzuna dezereki behar duzu zuk zeuk, ez du balio beste nonok zuri esati, zure ama adibidez, pase izan deuela, eta ez deuela gure zu paseti hortiz, berak, ez dakiz zer. Orduen be hori konton izan behar dugu, hau da. Bakoitzak bizi berritu, argi dau, hori gatateko. Bitu zebizoz dakoten, galdere ez beteta, iazkar baguzen, agurtzen, Bai, ia bataren bat. Rutina bat jarraitzen dugu harremanean, hori krisi bat da? Noiz dago krisian bikote bat? Ai, que buena, Eda, batzutan krisiaren asuntoa, ez da? Pentsetan dugu, dana badoa, oso lasai, errutina baten barne, ez da, hori behar duguna ez dakizen batetan gure bizitzan, erotika lorrera aiegetan danean, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Eta bai egia dela batzutan izan lehi, guk gure dugula aldatu zeuzer, eta konturatuten garela, denpora larregi niretzako, igual nire bikote kiderentzako ez da holan, gure dutela zeuzer egin. Ez da krisi bat, edo izan lehi krisi bat, krisilen errora bagoaz, krisia da aldaketa gure du esan. Eta orduen, horra bagoaz izan lehi, neuk gure hotelako zeusara aldatu. Igual ez dakiz zer dan, hori mantendu aldabe bai, ze ondo funtzionetan dagoenari, ez dut zegoen behar, ez dugu baztertu behar. Eta hori importantea da, ze hori guk lortu izan dugu gustora egotea harreman erotiko honetan, eta jakiten zer lastandu zelan, non ikutun zelan ezitau, eta hori importantea da, bai, hori da altxor bat eraiki duguna urteen poderioz. Lantzarik horri inbertsio bat, hau? Hori inbertsio da, emozional bat, hau, hori da, hori ezin dugu itxi, ala, abrosi dute, ez nago abrosi dute, pastan dana da, klaro, igual gure dutez, beste gauza batzuk, edo beste erabaten, edo nik neu bestakit zer dan. Hori da. Zer dan, ez da? Egun baten inbidu kapitulo bat, bai, 40ko krisiari buruz, lagun baten zata, Bai. 40ko krisiari buruz, maitasunien, lagun hartien batzen garanien, ez daulako beste gairik. Claro. Orduen zer, bai edo ez, beste usatzu nahi ditugu, abentura batzu nahi ditugu, baina kontuz, inbertitu dugunarekin, eta maite dugunarekin. Horre zabalduten diaku asuntua, hau da. Zer da benetan nahi dugune, eta nondik hasi, ze igual pentsetan dugu beste bat karrita gure baitara, nahiko izango dala, edo ez, edo bai, edo zelan ekarri pertsona hori, zetako gure doten. Osa, nik uste dut, hau bai dala gai bat jorratuten joan behar dugula. Ez bakarrik 3. pertsonaren asuntoa, edo lau, edo bost, edo dana dalakoa, edo gu joan swing egitera ez dakin ora, edo ez daki joatea olako oindala gitzi pelikula bat ikusen eban horren ganera, ez da? Bikoteak joatie olako leku batera swing egiten danera, eta hor beste bikotze batzukaz egon, edo banaka, edo dana dalakoa. Nik uste dut, badagoela momenturen bat, baino gehiagotan, ez da momentu bet, zabaltzen dala desioaren kutsa hori, zabaldu izaten dala
urteen poderioz, igual batzutan lieta gabizela gauza beste batzutan, lana, umeak baldin badeko guz, bestelako proiektuek, eta nanara ezin gara llegeu. Orduen batzutan, igual bai importantea dela, berbegitea gure buru egaz ez arratuten, hau edo hau dot, edo hau esango dut, baizik eta zer da niretzako aldaketa hau? Zelan gure dotein hau? Ze bilurrak dakasten niri hau? Eta nire bikotek diri, nek ez aldatu ezer, honinik arren. Bizirik gauzelako, bai. Hori da. Esan duguna, momentu ezberdina, bai, bizirik gauz, jendarekin harremantzen gara, eta bizitza hori da, ezta? Komunikatzeko beharra, kakotxartien, gero eta gutxiago daukadala ohartu naiz bikote harremanean. Ez dut guztia konpartitzeko beharrik. Hor dagoz gauze desberdinek, komunikatzeko beharrik ez esatea, nik uste dut askotan gure dugule esan berba egiteko beharrik ez teko gule, horren beste, edo eta konpartitzeko dana. Bai, komunikazioa aratago doa. Hau da, askotan, gure komunikazioa hain sakona da, edo hain ona da, ez dugula behar berba egiteri dana. Edo igual lehen konpartitzen neban geuse asko nire bikotekideak horren parte izateko eta ni hobeto geratzeko, edo tabe bai berak lagunduteko, edo berak soluzioak emoteko, beraz alakon igual nire bide bakarra. Eta oin igual zabaldu dutez beste bide batzuk, eta nire behar izanak bebai aldatu izan dire. Orduen, askotan zabaldu egiten dugu gure baitan hainbat alor, jorratu zezkero, bebai gure komunikazioa bestelakoa bihurtzen dela. Eta igual ez dala horren beste nire soluzioak edo nire bomitxuak eroateko, baizik eta bestelako gauzak jorratzeko, konbersetako, berba egiteko. Ez, segun... Pitu, honekin lotu eta beste bat hartu dudalako, eta zure zuin horrekin bikotearekin hainbat urte daramat, eta errutina apurtzeko hirugarren pertsona bat ohean sartzeko eskatu nahi diot. Baina ez dakit nola. Nola egin. Hau, redakzioen eskatzen dute. Hau jentie Euskal Trebisten daulan. Bueno, eskarrik asko dan hori, Oso ausarta iruditzen zait, hirugarren pertsona bat sartze zure harremanien. Oso ausarta niri iruditzen zait, nire bikotearekin leku batera zuen bakoitza beste batekin. Ez dudala horretan sinisten, bai bera ikusi beste batekin, bitu? Bueno, gauza bat da, ni betzetan dut hor dagoela, ez da gauze bat egun batetik bestera okurri duten jakune. Edo ez da gauze bat egune batetik betera gauzatzen denik. Nik uste dut horre dakarrela askoz, bueno, lana atzetik, eta gertaera asko, eta berba asko, eta desioari lotutako hainbat bide jorratutakoak ja bikotean. Eta bikote sistema edo lagun artean edo dana dalakoa. Orduan ez da, igual askotan pentsetan dugu, igual beste pertsona bat sartzea gure hoean, niri torten jatea hirukotearen zera hori ekartzea. Nik uste dut, hirukotearen fantasia, askoren fantasia dana, askotan pentsetan dugu hori gauzatzea izango dela hain marabillosoa, bai fantasia dire marabillosoak, fantasia direlakon, eta hor neurtzen direla dan emozio guztiak, gozamen guztiak eta dana. Ez dinonik hori ez danik ekarri behar gure errealidadera. Bai oso argi eduki behar dugu, gauze badala han dana da marabillosoa eta errealidadea. Neure ameseti dalako eta neure burue dalako. Eta beste gauza bada zelan hori gauzatu errealidadean. Orduen nik ideia moduen, bebai uste dala zeuzer berba egiteko gure baitan, ze horrek ekartzen dauz, zeintzu diren nire guraria, nire fantasiak, zer behar duten, ze kitzikagarritasun punto gure duten jorratu hor, eta nik uste dut hori importantea dela berba egitea gure artean. Inor ekarri baino lelau. Ze, non horrek hartzen dugunean, guk biok ekarten baldin badugu, gure hirukote hori egiteko, edo dana dela jorratzeko, guk biok ersarri beharko dugu gure mugak, gure desioak, gure bete beharrak, zelan baiz ere ez, zelan egin buelta beldurrei, eta hori ez da astebeteko kontue, ez da hilabeteko bateko kontue. Eta pelikula dela. Klaro. Minutu baten, beti nik idazten deitzen dut. Zer egin? Ez liatzi gehiago, berari komentatu, dagoena onartu. Ez dut ulertu. Beti berak deitzu.
Beti neuk zeuri deitzu. Bai. Gustatzen zaiona, suposatzen dut, edo neuk zeuri idatzi beti. Bai. Beti neuk zeuri. Bai. Norabide bakarrien, zer egin? Berarekin komentatu onartu dagoena ez egin nik be idatzi. Bueno, nik dinot, a ber, hau askotan pasetan da. Biren artean, ni beti bipinten dut esenplu bat. Bi da eun, ezta? Edo 10, bardinoz, ni numero txartorren azlez, beti hartzen dut bat oso borobila dana. Orduen, kasu honetan, segun nondik hartuten dugun, pertsona honen lekutik, eun badagoz, beraketzen deuz, 89 demagun. Ezta, ze beti bataren batengo deu. Bai, igualez. Orduen, klaro, apostu beta ez egin, utz. 89tik utzera pasetie, oso batxa da. Orduen, esfuertzu lar, egiten jata. Bai, 50 ez dakit. Bai, zelan aukeratuten badozu zenbaki bat 5 eta 10 artean, 6, 7, eta horretan geratu. Eta gero, egon. Ez egon aditzuten. Ze, klaro, holan basauz. Tik-tik, tik-tik, telefon hori txatzen. Titi, eta ganera nabil kontetan. Asko. Aparte, sufrikario itzela da. Baina, zenbateren jokonaz ni kapaz ez egiten. Zer da niretzako hori? Jogara apuntatu beharko gara, 2008 Jogara ez dakit, edo dantzaz afrikana. Arnasketa egiteko, tonartu da, buena. Entzun, hemen papel asko geratu die. Bai, super interesgarrizek, zelen irakurri dut estartetxuen. Bai, eta jarraitu aldu honekin. Oso interesgarrizen. Oso interesgarria zeurerantzunek, agurtzane. Bueno, honekin jarraituko dugu, 40ko krisia kajan sartungo dugu, esan dugu, gure lagun bat. 50ko bai, 50ko bai. Agurtzane, bila esker. Zueri. Eskerrik asko, etxeko guztiei behorregotiarren. Plazer bat izan da, zuekin egotie, bilar arte.